Gaur milaka ikasle Euskal Herrian kalera atera gara, edatzen ari den fasismoaren eta imperialismoaren aurrean, ikaslean gilok lehen lerroan egon garela adierazteko, izan ere, testuingurari erreparatuta, ikasle mugimendu antifasista eta antiimperialista bat sortzea edo osatzea urgentziazkoa dela uste dugu. Gazteon artean, edatzen ari den kultura erreakzionarioari buelta bat emateko, Palestinaren aldeko eta Israelen aurkako mobilizazioekin egin bezala, gizarte osoa mobilizatzeko palanka izateko eta nola ez eziguneetan ere fasismoa normalizatzen ez usteko. Zentzu horretan ere, alderdi politiko batzuen, besteak beste EAJaren edo PNV-ren kriminalizazio saiakeren aurrean eta antifasismo instituzionalen aurrean, militantzian oinarritutako antifasismo bat edatzen jarraituko dugu eta iraultza sozialistari ekarpena egiten jarraituko dugu.